Bueno, ni Xone naiz, Euskal Herriko partaidetako bat. Nire proiektua Belfasteko Mariarekin eta Suediako Sadiarekin egina dago. Gure proiektua home hitzarekin jokatzea da, homeless esan nahia duena, edo zer esan nahi duen, hobeto esan da. Nahi duguna da landu home hitz horren esan nahi orokorra. Bai Euskal Herriarentzat, bai kanpotarrentzat, kasu honetan Belfasteko hiritarrentzat edo Suediako hiritarrentzat, jakiteko etxe hori ze esan nahi daukan. Etxea baldin bada sentimentu hitz bat, edo nonbaitera egokitua, edo hori, zer esan nahi daukan. Etxerik gabe gelditzen basa zer gertatuko litzateke, eta horrela izango balitz leku aukeratuko zenuke bizitzeko, ez? Horretan gaude pixkat lantzen, datuak biltzen, eta nahi duguna da, edo ideia daukaguna da, etxe hori kalera botatzea, edo etxeen hormak eta desagertzea. Beraz horretan gaude.